liburua da, alde batetik bilduma bat, esperientzien bilduma bat, eta gero esperientzia horietatik ateratako gida bat. Xehetasunak emango dizkizute. Bilduma zerena, esperientzia zeren gainean. Ba, iztunen aktibazioaren gainean. Iztunak armairutik irtetzeko egin dituzten bat esperientzien bilduma da. Eta zergatik irten behar da armairutik. Ba, euskararekin gertatzen ari dela, dagoeneko mila aldiz errepikatu dugun ideia bat. Ezagutza datuak gero eta hobeak dira, ulermen maila gero eta handiagoa da, euskarari buruzkoa, baina gero horrek ez du proportzio berean erabileran islarik. Eta neurri batean, oztopo batzuk badirelako noski, hortarako, ezagutzaren da bat, baina ezagutzaren esan bezala ari da, oztopo hori ari da neurri batean konpontzen, baina gero daude inertziak, ohiturak eta bestelako oztopo batzuk. Eta bueno, hori gainditzeko ba, sortzen ari da halako dinamika bat, aktibazio, tokiko aktibazioa, hau da, iztun bakoitzak lehenengo maila pertsonalean, baina gero maila kolektiboan taldeka ari dira antolatzen. Adieraziko badendu euskeraz hitz egiten dugunok, euskera hautatu dugunok gure hizkuntza nagusi bezala, adieraziko badendu danok beti gure hautu hori, seguru euskera askoz ere gehiago ikusiko litzatekeela eta gainera gizartean gaia planteatuta egongo litzatekeela. Azken finean hemen bizikidetza kontu bat eta zari garelako. Ezagutza dugun guztiok aldugun guztietan egitean egongo litzateke, ezta? Eta horretarako ezin da dena pixu guztia norbanakoaren gain utzi. Beraz, ekimen hauek pixka bat lagunduko digute alde batetik taldearen babesa izaten eta bestetik baita ere nolabait aldaketa hauek eta hizkuntz ohituren aldaketak kontzienteki eman behar dirala ere ikusten da. Etorkizunean modu naturalean eta modu inkonstientean egin alizateko lehenbizi aldaketa hoien kontzientzia osoa izan behar duzu. Eta autu bat egin behar da horretarako. Nola egin dute, nola honek dauka garrantzia, bai? Nola horrek azkenean, nola horri askotan ez diogu erreparatzen eta ez da gutxi etxi behar. Nolakotasun horrek badauka garrantzia handia. Eta agurainen esaterako 75 ordu euskeraz egiteko ekimen hortan 6 hilabeteko prestaketa egin zuten. Orduan prozesuak benetan dauka garrantzia ekimen hauetan. Ez da ulertu behar kanpaina bat, hasi eta bukatzen den kanpaina baten modura, baizik eta lanildo baten barruan, ez, estrategia baten barruan, dagoen mugarri bat izan daiteke, baina garatzen, progresiboki garatzen joango den diskurso bat.